dakit nondik hasi beharko litzateken. C'est plein de choses, ça c'est certain. Izatea transportatzen duen gauza bat bezala. C'est un certain nombre de signes qu'on va essayer de caractériser sous un terme. Bai, hori pentsatzen dut. Eta zuk, zer diozu? Pertsona desberdinak, gai bereziak, iritzi eta bizipen propioak. Pentsaerak, gai berezi baten inguruko jendearen pentsaerei buruzko podcasta. Ana Sarria musikak aurkezturik. Usaian, episodio bakotsa galdezkatua den pertsonaren aurkezpenarekin hasten dut. Eta aurkezpen hori, harekin elkarlanean eraikia da. Baina aldiuntan, galdezkatua den Jon Pelik ez du bere burua aurkeztu izan nahi. Ondorioz, aurkezpen horren eraikitzeko, Jon Peliren bizia osatzen duten 3 emazterik laguntza galetu diet. Jon Peliren ama, arreba eta neskalagunari. Jon Peli, 24 urteko gizon gaztea da. Ipar Euskal Herriko gazte komunikabidearentzat lan egiten du eta haren sortzaileetariko bat da. Bideo-jokoak gustuko ditu eta erraten aldugu, ez da pertsona biziki kirolaria. Are gehiago eranen nuke malestruka dela. Gure artean ejan beharreko zerbait da, Jon Peli aski bitxia da. Pertsona aski ajaroa da. Jakin behar duzuna ere, da Jon Peli gabe, orain entzuten ari ziren podcast hori, nire buruan nuen ideia txiki bat egonen zela. Proiektu hori garatzen lagundu nau, eta egiazkiz eskertzen dut. Behar bada ulertu duzula, Jon Peli pertsona ona da. Hori dio beren eskalagunak. Ez dela erresa bere laguntasuna lortzen, baina behin egina delarik, betikoa txikitzena alduzula. Haren ama eta arrebak gehitzen dute ez dela pertsona matxista eta egozentrikoa, baina bai kuriosoa eta determinatua. Hiruak ados dira errateko Jon Pelik errespetua baduela bertzekiko, eta ez duela asmo txarrarekin hitz egiten eta pentsatzen. Hiruak ados dira ere errateko Jon Peli pertsona biziki urduria dela, eta gauza gutirentzat estresatzen duela. Azkenean, haren inguruko pertsona guziek adosten alko ginuke Jon Peli urrezko pertsona bat dela. Piskat bitxia, baina urrezkoa. Duela urte batzu, Jon Pelik osasun arazo larriak izan ditu. Eta horrek, haren alde bitxiarekin eta bideo jokoen gustuko izatearekin, gorputzari buruz duen ikuspegia eta harremana ezagutzeko gogoa eman naute. Jon Pelik ez du gure elgarrizketaren gaia aintzinetik ezagutzen. Ondorioz, orain entzunen dituzun gorputzari buruzko pentsaerak, momentuan bertan izan dituenak dira. Egunon Jon Peli. Egunon, Ana. Mil esker parte hartzea proiektu untan, beraz badakizun bezala galdera bat pausatuko dizut, gai berezi bati buruz, eta helburua da zuk esplikatzea nola bizitzen duzun gai hori, pertsonalki edo orokorki. Ez da galdera, ez da erantzun hon edo txarrik, justu bizitzen duzun manera da interesgarrian erezat. Ados, esatuko naiz erantzuten albezain hobekien. Bikain, beraz ez antzi ere pentsatzeko denbora behar balin baduzu hartzeko lasai. Ados. Bertu nahi nuke zuretzat, zuziren pertsonarentzat Jon Peli, zer den gorputza? Gorputza. Beraz, pentsatu beharko ez dute egia esan biziki argi gorputzari buruz. Nik gorputza ikusten dut nire buruaren pisua eramaten duen instrumentua bezala. Piskat, zakit nola esan, moto bat bezala, nire burumuinaren zat. Piskat, badut eredu bezala ninja dordoketan agertzen den gaiztoa antzidut bere izena zehatzkime da gaizto robot antzeko bat burumuin bitxi batekin barruan bere gauza propioa duena. Gero agian nik duan ezberdintasun hori nire burua eta gorputzarena etortzen da biziki kirolaria naizelako. Izaten alda ere, zakit nola esan. Azkenan, pentsatzut kirolaria bazara, gehiago bat egiten duela zure gorputzak buruarekin. Agian nik badut hori pixkate motrizitate falta hori buruo eta gorputza artean, orduan ala ere sentitzen dut ezberdintasun bat.
ez da nire aldetik asko pentsatu duan gauza bat. Niretzat, hori nire gorputza da, hor da, hori da, albezala. Eta hori erabiltzen dut tresna bezala, azkenean nire burua, nire burumuina pentsatzen duana. Ez dut harima esanen, ez baitute kontzeptu hortan sinisten, baina pixkat alde batetik estilo hortako zerbaitetan ez. Azkenean nire izatea transportatzen duen gauza bat bezala. Hagian ez dut hain lotua gauza pertsonal, nire pertsonari, ez dut bortxaz irudi txarra nire gorputzarena, maitut nire gorputza. Esan, ez dakit gehiago zer esaten alduan gorputzaren inguruan. Derek badugula bat, ez berdina, aldatzen doa, adinarekin. Zutan onera batzutan txarrera. Zuk adibidez aldaketa horiek bizi izan dituzu, gorputzaren aldaketa batzu edo zain izan dira zuretzat aldaketa horiek? Bada aldaketa bat, nusez gehienek hemen pasa duguna, nera bezaroa deitzen dena. Ateratzen zaizkizu hileak espero zenuen partetan, handitzen zara, ahotsa aldatzen zaizu, eta azkenean ahotsa gorputza da ere, gauza horiek dira. Azkenean, bai, gorputzan ustez evoluzio konstantean den zerbait da, gero berdin, naiz medikoa ez dakite biziki ongi nola azaldu, baina bai, gorputza aldatzen da, beti. Beraz, zuretzat, hor, pentsatzen badut ejan duzunari, tresna bat litzateke, baina beti aldatzen ari den tresna bat. Bai. Egia, nik dudan pixkat, ezakin nola esan, ez dut lotura hori nire gorputzarena, jende batzuk ukaiten aldutena, mode bat egitea gorputzarekin, ni ustez da tresna bat evoluzio konstantean dena. Pixkat ziborg baten besoen antzera sentitzen dut, nik ziborg bat desara sentitzen dut nire gorputza. Zer egan nahi duzu ziborg erratean? Ziborga da, simpleki, gizaki bat parte mekanikoekin, robotikoekin, depende ze testu ingurutan. Eta azkenan hori, gorputza dela tresna bat, guk barruan dugun mundu hori alde batetik bestera eramatekoa eta gauzak egitekoa. Zekin esan, pizkat submarino horiek badutena besoak depasatzen, gauzak egiteko urazpian, pizkeri ederrak direnak genera. Pizkat hola ikusten dut gorputza. Azkenan tresna bat, ikusten dute burua pizkat xefa bezala, eta gorputza pixkat hori, bere tresna, bere robot, bere... Agian nik fikzio eta zientzia fikzio sobera erabili dut, eta orduan nire gorputzaren bisioa zapuztu du, baina nikola ikusten dut. Justuki, Jon Pelik aipatzen duen ari begira, nolakoa da gorputza zientzia fikzioan. Ez dakit ohartu zaizten, baina ez dira baitezpada eguneroko bizian topatzen ahal ditugun gorputzak. Gehienetan, zientzia fikzioan, sufritu duten gorputzak atsematen dira. Heroiek edozoin zauri bizitzen dituzte, izan erredurak, idekidurak edo mundu ezezagun batetik helduten ahi batek sorturiko minak. Denetarik atsematen da zientzia fikzioan. Gorputzak biziki zaurituak badira, hoien ondorioz, zientzia fikzioan atsematen diren gorputzek eraldaketa ugari bizi dituzte, protesia desberdinekin edo implanteekin. Eraldaketa horiek ikusgai dira Marie Shelleyren Frankenstein edo Promete modernoa liburuan, Star Warseko Dark Vador ezagunaren arnas aparatuarekin, edo Ce que nous sommes, frantses komikian adibidez. Gorputzak eraldatuak badira, gehienetan, efizienteagoak dira ere bai. Haien inderra biderkatua da eta pertsonaiek podere bereziak dituzte. Hori gertatzen da arkaneko vaiek duen ugamila mekanikoarekin adibidez. Ikerlari batzuek, zientzia fikzioko obretan, gorputzaren desinkarnazio bat atsematen ahal dugula diote, pixkanaka errealitatean atsematen ahal diren gorputzak bazterrean utziz, eta nahi dugun moldean aldatzen ahal dugun gorputz bati lekua utziz. Desinkarnazio horren lekuko, Jon Pelik aipatzen dituen ziborgak. Gorputza, geroz eta hobetzeko, tresna desberdinak gehitzera goaz,
ororen buru, izaki osoki hibridoak sortu arte, erdi gizaki, erdi robot diren izaki ahal bezain perfektuak eta efizienteak. Baina pertsonai hoien kasuan, noraino doa gizatasuna, edo nun gelditzen da gizatasuna. Zientzia fikzioko gorputzek gizakiaren limiteak hautsiz, gizatasunaren galdera pausatzen dute. Zer da gizakia izatea? Zoin dira gure ezaugarriak? Eta zoin dira gure gorputzaren ezaugarriak? Gure mundua berriz pentsatzeak proposatzen gaitu zientzia fikzioak, ezagutzen duguna baino haratago joanez. Ezagutzen ez duguna irudikatuz. Iringarria da, ala ere, zenta erraten duzu, mundua ulertzeko edo unkitzeko tresna bat dela, eta gero konparaketa egiten duzu hor submarinoetan atxematen aldiren tresna hundietan, erran duzu hastian ere etzinela biziki trebe zure mugimenduetan eta nola egiten duzu beraz mundua unkitzeko eta ala ere gauza importante bada, zure gorputza erabiltzen baduzu zure ingurukoa ezagutzeko, nola egiten duzu ez bazira biziki trebe edo zure mugimenduetan adibidez? Gero enez biziki trebe, baina ala ere normal, ez dute arazo berezirik, justu, naiz munduko pixat traketxa naiz. Egia badera alde hori inkontzientearena gorputzan mugitzean, eta hori ez gara normalan ez duzu pentsatzen besoa altxatzean, altxatzukut besoa, zabestat biziki aspergarria izan entzen bizia. Baina hori ezakin nola esan. Bai da pixkat hori kontaktu gunea pixkat kanpoaldearekin. Ezakin nola esan. Eta hori tresna orokor bat gauza ezberdinak egiteko, gauzak sentitzeko. Ez naiz, egia esan, enaiz biziki gorputz pertsona, nire ustez. Ez naiz biziki... ezakin nola esan. Ez da jende askok maite dute gauzak unkitzea, ezakitze, nik ez. Nahiagut ikusi gauzak, entzun edo beste zentzuak nahiagutut. Mundua bizitzen duzu zure gorputzatik kanpo gehiago? Nire gorputzetik kanpo. Ez duke hori esanen. Eta gainera baut harreman honan gorputzarekin, ez dut konplexurik izan inoiz. Naiz forma fisiko izugarrian, baina badut ala ere forma fisiko aski. Egiten dituan aktivitateak ongi egiteko. Baina ez duke esanen nire gorputzetik kanpo bizina izenik, baina pixkat bai, alde hortatik nun tresna bezala ikusten dudan azkenean nire parte baino gehiago. Agian buru handia naizelako edo lako zerbait, baina hori, gehiago tresna bezala ikusten dute. Ez nire propioa den gauza bat. Nire propioa da alde batetik, baina ikusten dut zerbait aparte bezala. Jon Peli ez da burua handia, eta erraten duena, gorputza tresna bezala ikustea, ikuspegi aski zaharra da gure jende artean, Descartesen filosofiatik heldu dena. Gorputza eta harima edo pentsatzeko dugun gaitasun hori, bere isiak dira, bakotsa bere aldetik. Gorputza masina bezala ikustea, gorputza ahimatzen aldugun gauza bezala ulertzea da, autobat bezala azken finean. Adora zilatua bada, adora aldatzen dut. Ikuspegi horretan, gorputza garrantzirik ez duen gauza da. Aldiz pentsaera, gure ezaugarririk garrantzitsuena. Gure izatea egiten duena. Pentsaera, alta, gure gorputzaren barne den gauza bitxi hori da. Zer den zehazki gaur egungo neurozientzialaria handienek ere ez dakite. Denek pentsaeren barne esperientzia bizitzen dugu. Denek badakigu zer den, eta denak gai ginateke definizio propio baten emateko. Baina zer dio Jon Pelik horri buruz? Nola esplikatzen du bere gorputza, gure pentsaerak haren barne direla kondutan hartzen dugularik. Ezak nola esplikatu. Fenik badute pixkat nire izatearen ikuspundu biziki zentralizatua. Termino geografikoa den bezala, azkenan ikusten dut dena aginte puntu bat badela, nire gorputzan, nire burua dena,
Eta hori, beste guztia da pixkat, hori, zentralizazioa geografian den kontzeptua bezala, beste gauzetara bidaltzen du, baina dena egintzen da hortik, eta puntu zentrala bestela ikusten dut, pixkat hori, periferia baten antzera nire gorputzarena. Baiz eta azkenan, gorputzaren parte handiena izan. Naiz eta berriz errepikatzen duan, buru biziki handia duan, baina... Beraz, zure gorputza bitantzatitua izanen litzateke, azken finean. Leku bat hor burua ipatzen duzuna, anginduak ematen dituena, hori dena pixkat zure gorputzaren bihotza, eta gero beste guztia aginduak betetzen dituena. Bai, pixkat, azkenan hori, da, bi gauz ezberdin nire ustez gorputzak, azkenan da, gero burua gorputza da, azken finan ere. Baina, nire ekstremitateak azkenan ikusten ditut pixkat, gauzak aginduak bete eta informazioak bildu, bezala. Albidez, zerbait ukitzen mauta beroa bada, informazio bilketa bat ikusten dut bezala. Pixkat, zientzialari txiki bat balin bazen bezala eksperimentatzen nola diren gauzak. Albidez, denek gertatu zaigu, uretan sartu baino lehen, pixkat hanka sartzea eta ikustea, ura hotza da, ene sartuko. Pixkat, hola ikustu die gorputza ere. Zientzialari, indire buruaren esklabu zientzialaria bezala. Ados? Egia, gorputza ikustu lan buruaren esklabu. Piskat, pentsara zinau gai honek ez duen inoiz landu gai hori, egia esan, eta ezakit, agian lanketa piskat gehiagorekin gauza hobeak esaten alko nituzke, baina egia interesgarria dela eta badela pentsatzeko horren inguruan. Zer diozu adibidez gorputza behar bat delarik? Gorputza behar bat delarik, errene baitu? Edo zen gauza egiteko gorputza erabili behar delarik? Bizkiongi. Hor, ustez, urbilduko gara gehiago beste gai batera, nik pentsatu dagoena, hor bai. Egia hori pixkat horka naiz, erutzen zait egia pixkat gure gorputzaren esklabu garela, zentzu askotan. Bai, izan daiteke gaixotasuna, izan daiteke orokorrean gure forma fisikoa, gure egoera fisikoa, zauritzen bagara, hori guztia. Eta nik egia da pentsatu eta asko, egun bat zerbait gertatzen bazait, nahiko nukela nire burua, kontzientzia alde batetik, internetik konektatzea. Eta izatea pixkat interneten bizi den arima antzeko bat. Egitan pentsatu eta egitan pentsatzen dut. Ados, beraz, ez zintuzke jenatuko, gorputza ez gehiago izatea, baizik eta zuzirena jonpeli pertsona gisa, zure harimak edo definitzen zaituena, hori gelditzea bakarrik. Nire ustez nire gorputzak definitzen hau puntu bat arte, baina ziborg bat banintz adibidez, esan dut albanuke ukan gorputz bat hobea, funtzionalagoa eta dena, gero berdin, mundu utopiko batean, horrek ez duen arazorik sortzen, eta ongi den, eta hori, ez dit arazorik sortu behar hor guztiak, prest nintzateke ziborg bat izateko. Beraz, erraten duzu, gorputza ez dela baita ezpadan nahi duzun zerbait, baina aldi berean izaten albazinu gorputz ideal bat nunbait. Ziborg hori pentsatzen duzu ala ere gorputz ideal bati, nun den funtzionamendu guziak badituen, eta bar, hori ala ere nahiko zinuke. Nahi nuke. Litzateke gehiago nahi baino, esan dut ez duala lotura hori nire ustez, nire gorputza ez da nire izatearen parte handia. Eta zintzu hortan nun, azkenan alde optimizazio alde batetik. Nun albanu jauziz joan tren geltokira bizi naizen lekutik, jauzi bakar batean, nire gorputzarekiko dudan aprezioak ez duke frenatuko gogo hori, nire ustez. Gero berdin, mundu batean, bi segundutan bapatan zibor bat bilakatzen naizen, eta hori ez du nahi pasa, urte bat, esperimentu bitxiak egiten, eta holako gauzako. Gero berdin, zientzia fikzioan sartzen naiz, barkatu. Baina hori, tresna ikuspuntu hori dudan, eta justuki afirmatu nahi dut berriz ere, ez dut batere iruditxarra nire gorputzarekin, biziki ongi naiz nire gorputzarekin, ez da arazorik oraingoz. Gero adinarekin ikusikoz, eta hor beste gai batean sartzen gara. Baina hori, nire ustez
tresna ikuspuntu hori dudan, eninduke trabatuko, optimizatzen, ni gorputza trukatzea beste gauza baten aurka hobea oraindik. Nik badut lotura batez ere, eta ez dakit lotua naiz nire buruari. Pentsatzek barruan duan mundu horrik agian kanpoan dudanari baino. Enaiz inoiz izan biziki superficiala nire buruarekin, niretzat kontatzen duena nire buruan, da barnean gertatzen dena ez hainbeste kanpoan. Uste duzu bizitzen alduzula zahartzea, zure gorputza zahartzea. Jakinez hor jaten duzula, azken finean importanteena edo zuretzat gehien bat kondatzen duena, barnean bizi duzun bizi hori dela. Hor berriz paradoxela iduriko du. Biziki beldur naiz burusoil gelditzea. Egitan ez da bateri txantxa bat. Begiratzen dut asko, joan naizila moztera bestaldean eta postu naiz asko zen eta ongi doa dena. Hori berdin, ez dut deus burusoilen aurka, maite zaitu zet. Gero hori, gaur egun badugu santza olako arazoak konpontzen aldirela beste metodo batzuekin. Hor berriz ere, pixkat kontrasatu nire burua olako hauzekin. Meni ustez horrek badu garrantzia. Berdin, pentsatzen dut begi operazio bat egita begiako betzeko. Horren, egia da, baduala alde hori optimizatu nahi duala nire gorputzat denboraren kalteen kontra. Pixkat, beste eskala batean, Jeff Bezosen antzera. Eta berak ustut baduala olako proiektu bat ere gazte mantentzeko beti. Bai, beldurtzen hau pixkat zartzeak eta gorputza okertzen joteak, ez baita oraingoz ziborga izateko aukerarik. Zahartzearen beldur hori, gure gaitasunen galtzearen beldur hori, nundik heldu ote zaigu. Gaur egun, gure jende artean, gorputza edera izan behar da, eta osoki funtzionala. Askida filmetako, argazkietako, publizitatean edo orokorki kanpoan eta espazio publikoan ikustena aldiren gorputzen obserbatzea. Nun dira norma handi horretatik kanpo diren gorputzak? Nun dira gorputz biziki lodia duten pertsonak? Nun dira formak guaitatuak ez diren lekuetan dituzten gorputzak? Nun dira osasun arazo batengatik eta bizitzeko edozoin aparatu behar dituzten gorputzak? Nun dira larru arazoak, erredurak edo desformazioak bizi izan dituzten gorputzak. Gorputz horiek ere badira, alta, biziki guti presente eta ageri. Duela urte batzu, mugimendu feminista internazional batek bultzaturik, norma horren kanpo diren gorputzen erakuste beharraren aldarrikapena hasi zen. Aldarrikapen hori entzuten hasia izaten ari da, eta gero ezta gehiago, kontsumazioa bultzatzen duten edabideetan, gorputza aniztasuna aurki daiteke. Horrekin batera, bertzen mugimendu bat azkartu da, gorputz sano baten izatearena, sano makoen artean biztan dena. Hildo horretan, ez dira inoiz hainbertze dietetika aholku, edo gorputza eraikitzeko eta moldatzeko hainbertze bideo eta programa eskuragarri izan. Horren lekuko, 2017 eta 2019 urteen artean, Europan, muskulazio gelen idekitzea 23 emendatu da, eta haien partaidetza 3,8. Horrez gain, mugimendu hortan, gorputza moldatzea eta ahal bezain ederena izatea, pertsona bakotsaren ardura bezala ikusia da. Horri begira, eire taldeak galdera bat pausatzen du bere amaitu baino lehen kantuan. Arima baten gorputzean, ahaztu zaizu zurea zaintzea, utxetik hastea ote da kontrola galtzea. Norman sartzen ez den gorputz hori izatea, egiazkiz pertsonaren ardura litzateke? Eritasun baten izatea, istripu baten izatea, zure gorputzaren pixu ez kontrolatzea, kirola egiten ez maitatzea eta abar eta abar. Elementu guzi horiek. Egiazkiz pertsona baten kontrolpean ote dira? Gaur egun gure jende artean, bi mugimendu kontradiktorio horiek atsematen ahal ditugu. Alde batetik, gorputzak beren desberdintasunekin erakutsiak eta onartuak izatearena, eta bertzaldetik, gorputza beti hobeki bateruntz moldatu behar den tresna bezalakoa. Bi mugimenduetan atsematen aldugun puntua mankomuna, Jonpelik garatzen duen ideia da. Gorputza evoluzio konstantean den gauza bat dela. Baina zer dio Jonpelik hori buruz? Beldur ote du, denborak ondorioztatzen ahal dituen eraldatze horietaz. Bai, eta azkenan
tresna bezala ikusten badute nire gorputza, hori efizientzia galtzen doa denborarekin, eta baldintzatzen du, zenta azkenean nire barne mundu hori mugitzen duen tresna ez bada ongi biltzen, kango ditu beste erreperkusioak eta arazoak eta hori guztia. Eta sartzean ezin da saiestu, santza dugu oraindik nahiko gazteak izatea. Egian pixat kezkatzen nuela sartzeak, orain esaten duzula. Ez naiz biziki sartzen alde, ez dut maite nire urte betetzea, ez dut maite horrelakoa bizia, ez du hautatzen. Nahiko aurka naiz evoluzio horren aurka. Gainera horre, nik 25 urte beteko ditut hor, eta badakit mendik gehitzen zaizkiala pare bat urte oraindik pixkat hobetzen, izanen dela gero dena pixkat beruntz. Eta horrek pixkat kezkatzen hau. Gorputzaletik, berdin, gero nire ustez burua ongi den bitartean gauzak ongi doaz. Hor, erraten duzun beldur hori nire ustez gizaki hainitzek partekatzen dute eta bizitzen dute, adintasunaren beldur hori. Nire ustez gauza unibertsal bat da. Bai, unibertsala da, batez ere saiestezina delako. Zenot mundu guztiari gertatzen zaio, eta ez da hori Jeff Bezos saiatzen da frenatzen alderantzizko bide egiten, baina horrengoz ez zaio sobera ibiltzen, nire iduriko. Saiestezina den guztiak beldurra ematen du azken finan, nire ustez, batez ere hori gauza negatiboa denean. Bada jendea ongi sartzen dena, eta gero egia da, badera jendea hobetzen dena adinarekin sartzean hobeto dena, eta hori. Espero dut hola izanen dela niretzat, ere ardoa bezala sartzean hobetzen naizela. Nire ustez garrantzitsua da burua ongi mantentzea, eta hori. Baina bai, azkenean saiestezinak beldurtzen du. Mil esker Jonpeli, elgarrizketa horrentzat. Zerbait gaitu nahiko zinuke gai hori buruz, bukatu baino lehen? Gonbidatzen dut zuten duen mundu guztia, pentsatzera gai horren inguruan. Eta egia esan, gauza askoren inguruan baitut pentsaketa bizikisakonak da dena, megiak gorputza ez dela inoiz hainbeste pentsatuan gai bat. Agian ez baitut bortxaz arazorik inoizukan nire burua eta nire gorputzaren artean. Baina egiak pentsatzeko ematen duela. Eta nire uste segituko pentsatzen nire aldetik, nire eskerana. Gorputzari buruzko Jonpeliren pentsaerak ziren, Ana Sarria musikak aurkezturik. Pentsaeren episodio desberdinak YouTube, Spotify eta Deezeren entzungai dira. Zuk ere gai bati buruz duzun ikusmoldea partekatu nahi baduzu, mezu bat igorri Facebook edo Instagram horira, edo pentsaerak.podcast@gmail.com-era. Mil esker hainitz Magi, Sara eta Maiteri Jonpeliren aurkezpena egitea laguntzeagatik, mil esker zuri bururaino entzuteagatik, elduen aldi arte eta segi pentsatzen.